Kaixo, Andrea. Kaixo. Andrea Eras Ortega, 1988an jaio zen Bilbon, itzulpengintza eta interpretazioko gradua egin zuen, eta ostean, derrigorrezko bigarren hezkuntzan, batxilergoan, lanbide heziketan eta hizkuntzen irakaskuntzan, irakasle gisa aritzeko gaitzen duen masterra egin zuen Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean. Masterra amaituta, orain, Algortako San Nikolas ikastolan ari da irakasle moduan lanean. Bertako gela batean, jarri dugu mikrofonoa martxan. Andrea, eskerrik asko hemen hartzeagatik. Itzulpengintza eta interpretazioa ikasi zenituen, hori esan dugu, eta jarraian erabaki zenuen irakasle izateko masterra ikastea. Argi izan duzu, betidanik irakasle izan nahi zenuela? Benetan ez, nire oso bokazionala izan zen hizkuntzen munduan pila gustatzen zitzaizkialako hizkuntzak eta betidanik gustatu izan zaizkit. Eta horregatik pentsatu nuen nire helburua bizitzan izango zela itzultzaile edo interprete aritzea. Baina konturatu nintzen naiz eta bokaziozko lan bat izan, lan formatua edo lan modua ez zegoela niretzako diseinatuta. Orduan, zerbait dinamikoagoa behar nuen eta behar nuen nire lanak oihartzuna izatea nonbaiten. Orduan, pentsatu nuen bide hori hizkuntzekin lan egitea izango litzatekeela hori. Ikasleekin egotea eta hizkuntzak irakastea. Ikasketak hasi aurretik edo masterra egiten hasi aurretik, irakaskuntzaz zeneukan zer ideia edo ze ideia apurtu zitzaizun masterrean? Aurreiritziren bat edo bazeneukan irakasle lanari buruz masterrean esan zenuena, wow, hau ezberdina da. Batez ere gizartean entzuten diren kontuak, oso barneratuta ditugula ze ondo bizi diren irakasleak, ze ahalegin gitxi egin behar duten edo lana ia eginda dago, opor ugari dituzte, eta behin ja masterrean sartuta eta hori landuta konturatzen zara, benetan atzetik dagoen lana izugarria dela, ikusten ez dena oso handia dela. Bereziki niri arreta eman zidan tutoretzak, zenbateko garrantzia duen, ez? Tutorearen figura eta ikaslek erreferente bat izatea. Hizkuntzen arlotik iritsi zinen masterrera. Masterrean bertan zer eskertu zenuen gehien edo ze helduleku izatea eskertu zenuen gehien? Dut oso funtsezkoa izan zela masterrean lan egiten duten aditu kopurua, materia bakoitzean. Guztiz funtsezkoa iruditu zitzaidan, benetan hizkuntzako espezialitatean zeuden aditu horiek, beraien arloetan lanean ibiltzea eta horretaz gain masterrean irakaslea aritzea. Ez ziren irakasle hutsak, baizik eta bazeukaten hasieratik jakintza eta horrek lagundu zidan pilo bat. Nolabait inspiratzeko eredu batzuk edo aurkitu zenituen ez? Ara, horrelako irakaslea izan nahi dut. Bai, benetan profesionalak eta ez soilik ikasgaira begira materia ematen dutenak, ez? Badakitela hortik atzetik badagoela nondik elikatu eta nondik bideratu. Eta nik uste dut espezialitate guztietan ematen dela antzeko egoeraren bat. Oraingo lanean, San Nikolas ikastolan irakasle moduan lanean ari zarenean, aurkitu duzu dinamikotasun hori egunerokoan. Eguneroko lan honetan edo zure oraingo lanean zertan nabaritzen duzu masterrean jasotakoa? Zertan konturatzen zara? Nik esango nuke pintzeladak jasotzen dituzula, irakaskuntzan lanean ibiltzea delako eguneroko ezagutza bat eta egunero ikasten dozula zerbait. Baina nik uste dut oinarria bera dela, masterretik jaso dudana. Zertara gatozen eta zein dan helburua, ez? Ikasleak direla azken finean gure helburua eta kontuan izan behar ditugula une oro. Eurek direlako helburua eta zuzarelako bide lagun izango duten agente bat. Uste dut irakaskuntza ereduak aldatuz joan direla eta hori masterrean bere ganatu nuen. Konturatzea ez dela zerbait vertikala, hezkuntza aldatu egin dela eta orain modu horizontalean irakatzi behar dela. Orduan, esango nuke oinarria izan dela buruan aldatu behar izan dudan gehien. Horren lehenengo zertzelada bat edo, seguruenik praktikaldian jasoko zenuen. Zer moduz joan zen praktikaldia? Non egin zenuen praktiketako garai hori? Sorte handia izan nuen Bilbon bizita nire etxe alboan zegoen zentro batean egon nintzelako praktikaldia egiten
eta hor benetan konturatu nintzen errealitatea zein zen. Osea, praktikaldiak kenduta nik uste dut oso galduta hasiko ginela guztiok irakaskuntzan, eta oso funtsezkoa ikusi nuen hori, erdibideko bideo hori. Praktikaldiko garai hori amaituta, gogoan daukazu ze irakaspenekin edo bueltatu zinen, edo errealitatearekiko lotura hori bai, baina klik txikiren bat egin zizun buruan esaten zenuena, hau egunerokorako behar dut. Motivazioa eta irakasleen indarra batez ere. Klasean sartzen zaren jarrerarekin horrela hartuko zaituztelako gero ikasleek. Orduan funtsezkoa da zu gitzienez jarrera on batekin sartzea. Gero ja ikusiko zuzelan aterako zaren, baina. Masterreko ikasketak bukatu zenituenetik ona, ze ibilbide egin duzu edo zure lanak ze aldaketa izan ditu irakasle moduan? Masterra bukatu eta jarraian, nik lanean egon enpresa baten, eta hori utzi, eta zuzenean hasi nintzen Bilboko zentro batean. Bertan egon nintzen 3-4 hilabetez ordezkapen bat egiten, azkenean ez nekien luzerako izango zen edo ez, baina hori hartu baino lehen banekien San Nikolasera etortzeko aukera izango nuela, masterra bukatu eta jarraian deitu nindutelako. Orduan, bidea esango nuke nahiko erreza izan dela, sorte handi izan dut lanean hasi naizelako lehenengo momentutik. Orain hemen zaude, Algortako San Nikolas ikastolan zara irakaslea. Zure ohiko egun bat nolakoa da edo asteko martxan zertan aritzen zara? Hemen euskara eta gaztelania irakasle aritzen naiz, eta orduan, sartzen naizenetik segun eta zenbat ordu eman behar ditudan, normalean bat edo bi kenduta ordu guztietan klase batean sartzen naiz. Gero irakasle gelan gure artean koordinatzen gara, nondiko hasten jakiteko, azterketak noiz jarri jakiteko, irteerak ere, ez dakit, hiruhilekoan zehar pare bat edo 3 bider edo ateratzen gara zentrotik, eta esango nuke hori dela dena. Gehien bat, bigarren familia bat bihurtu dela niretzako, ordu pila bat ematen ditugu hemen, eta giroa oso ona da. Sartzetik, 8:30 bukatu arte elkarrekin bazkaltzen dugu, kafe hartzen dugu, eta bai. Irakasle moduan ari zarenetik, konturatu zara orain ezberdin begiratzen diozula hizkuntzen arloari edo jatorrizko ikasketen arlo horri beste begi batzuekin begiratzen diezu? Bai, gehien bat bueltatu behar izan naizelako niri irakasten zidaten momentu horretara. Eta pentsatu dut askotan, klasea eman bitartean bai kanpotik ikusten dut nire burua eta pentsatzen dut, ze ondo hau irakatzi ahal izatea lehenengo biderrez entzungo dutenentzako. Egia da gero motivazioa batzuek gehiago daukatela, beste batzuei esaiela azola, baina bai hizkuntzekiko harreman hori indartu dudala, esango nuke. Jarriko bazina orain begira masterra ikasten dauden ikasle horiei, beste arlo batetik etorri eta irakasle izateko prestatzen ari diren ikasle hori begira jarriko bazina, ze erronka uste duzu dituela Euskal Herriko ikastetxe batek gaur egun, edo ikasle horiek ze erronkatarako egon beharko lirateke prest? Gizartea gero eta arinago ari dela eraldatzen, hori bai argi izan behar dute, eta hori masterrean gehien azpimarratu zigoten gauzatariko bat da. Azkenean guk baditugu gure oinarrizko kontuak oso barneratuta, baina gizartea gu ikasle izan ginenetik orain arte pila bat aldatu da. Orduan, kontuan izan dezaten, errealitatea guztiz bestelakoa dela, guk gure irakasleekin geneukan jarrera ere ez daukala zer ikusirik. Orain ikasleek zelan hartzen gaituzten, familietan dinamikak bai asko aldatu dira. Orduan, gauza horiek guztiak kontuan izan behar dira, gerora, agian ez zailago, baina bai guztiz desberdina delako. Amaitzen joateko, Andrea, zer da irakasle lanetik gehien gustatzen zaizuna? Hasiera batean pentsatzen nuen dinamikotasun hori zela, baina batzuetan dinamiko egia da. Azkenean, eguna bukatu eta konturatzen zara pila bat ordu sartu dituzula, agian bulego baten egonda lan ordu gehiago dituzula, baina niri gehien gustatzen zaidana da
harremanetan zaudela denbora guztian jendearekin. Badaukazula dinamika bat nola sortu, eta gero nerabekin lan eginda konturatzen zara beraien bizitza ere bizi duzula, ez? Beraien begietatik abiatuta, eta orduan hori niretzako oso garrantzitsua da. Lanerako inspiratzen zaituen norbait? Esango nuke nire ikasketa prozesu osotik atera ditudala berdin-berdin masterretik, unibertsitatetik edota LH-tik izan dituen irakasle horiek. Benetan motibatuta zeudenak eta beraien arloaz aparte, beraien arloan igual adituak izan ziren, baina benetan ikasleenganako presentzia hori azpimarratzen zutenak, ez? Badakit hemen zaudela, badakit hau agian kostatuko zaizula, edo hau gustatzen zaizula, eta horregatik ez dakit zuregan hori jartzen dut, arreta. Eta erronka bat eta amets bat irakasle moduan? Erronka bat egunerokoan dinamikotasun hori aurkitzea edo motivazioa aurkitzea, ze batzutan zu nekatuta zaude eta hori ezin diezu transmititu. Orduan niretzako hori erronka bat, ez egunero klasean sartzen naizenetik aurpegi onarekin eta irrifarre batekin sartzea. Eta ametsa izango litzateke benetan nik egiten dudan lana norbaitek gerora gogoraraztea, ez? Igual norbaitekin ari delako hitz egiten edo bere bizitzan aplikatu alduelako. Eskatu behar nizun gomendio bat, hau amaitzeko, ez? Masterrean sartu berri den ikasle batentzat, baina agian izan daiteke azkenengo hori? Gehien bat, ez izatea zalantzarik hor lanean dagoen jendeak ez dituen tutoreak edo irakaslek beti daukatela laguntzeko prestutasuna eta batez ere lanean jarduterakoan taldean egiten baduzu lana asko elikatu alzarela zure kideta. Nik asko ikasi nuen nirekin lanean ibili ziren kidetatik eta, esango nuke lanak berez ez direla zailak. Azkenean sakontasun handia daukatela eta ezin zarela geratu inoiz gainazal batean, askotan masterren eskatzen dutelako sakontzea. Eta hasieran zaila bada be, hori zelan egin ez badakizu adituak dituzula beti prest laguntzeko orduan. Andrea Eras, eskerrik asko San Nikolas ikastolako gela honetan hartzeagatik eta zure esperientzia partekatzeagatik.